zabiltzaten taldekoak, proiektu ezagutzen duzue, batzaren egon gineako. Hemen behasaindarra asko dago, behasaindarrak ez dituenak ere bazaudete, Wikipedia lan egiten dira zuri bidetzen nahi ez? Ez nari paidei dago. Wikilari gaiak egon dut, ez da? Wikilariak eta proiektu digital garrantzitsuak egiten duztunak edo sartuko gara horretan. Orduan, pixkat azalduko dizuet, labur, gure biziraupena motza da. 2025ko azaroan Marifa Josi eta Marisa etorri zen Igartzako jauregira. Proiektua ezagutu genuen eta, hasteko Beasaingo Wikiemakumeen Wikiproiektu horria sortu geldun bere alaxe urrungo agunerako. Orain daukagun lana da, Beasaingo Wikiemakumeek hori sendotzea, osatzea eta sendotzea. Hala ere, oain eskutu dauzket nik hemen jauregen laren dabiltzan alazitaiora. Hauek izan zian Wikiemakumeoken parte hartzen lehenak, orduan Wikiemakumeak zarete baita ere. Eskutun gelditu zerte, baina talde hontakoak zarete. Beraiek egin zituzten Igartzako emakumeen biografia, bai Maria Lopitz Igartzakoa, Maria Igartzakoa, eta Martina Irizar, errota bizi izandako azken errotari. Gero beste biografia batzuk behasainpediatik atera ziren, Aitu Euskal Elkarte proiektutik, eta urrungo biografiak atera dira Andramendi ikastolatik, DBH, bigarren mailako ikasleek eginak, Edurnen gidaritzapean. Zure gidaritzapean, ni ikaslekin batea ikasten. Eta, elkartu ginen, elkartu ginen gizakari, gero azalduko dugu honintzek zerren gizakari eta zertan da, baina gizakari antropologian ikuspegitik pixkat zer egin genezakeen behasainpedian eta zer egin genezakeen Wikiemakumeok taldean. Eta hiruak elkartu ginenez, hasi ginen proiektutxo bat egiten Andramendi ikastolako ikasleentzat. Leire etorri da baita Beasaingo ikastolara bere proiektu aurkeztea, eta arlo digitaletik gidatua dago, baina azkenean Wikiemakumeok wikilari bihurtu behar gara, eta wikilari bihurtzeko zuek esan ezen bezala ikasi behar da. Teknikoki hainbat gauza jakin behar dira, eta azkenean nahiz eta Wikiemakumeok taldean zeditatu, nire ustez Wikiemakumeok, nire ere Wikiemakumeok da, ze Wikiemakume bezala erakusten ari da, eta batez ere hezkuntzan ditu ikaslegoera bat prestatu du, bai? Gero azalduko dira. Ez zitarteko egitzen dure jematen. Orduan, behasaindik pixkat hori ez, Wikiemakumeok gain proiektu gehiago ditugunez, pixkat kostatzen nahi zaigu hontan bakarrik zentratzea. Gauza askotan zentratzen ari da, baina hortxo bat. Behasaindarren biografien arrakala bi irakurketa egin dizkiogu, arrakala honi, bat da Beasaindarren biografiak, Wikipedian kategorizatu egiten dira artikuloak. Beasain kategorian dago beasaindarrak. Beasaindarrak jaiotzez beasainen jaiotakoak dira gehienak. Hor, arrakala honetan, markatu egiten dira. Gizonezkoak izango dira eta emakumezkoak 50. Baina gero dago beste irakurketa da. Beasain biografiaren barruan dauden biografietan daude 55 futbol jokalari futbol taldekoak, beasain soka deportibakoak. Arrakala hortan disparatzen direnak aldea. Egia da direla, futbol taldean, futbolean jolasten dute jokalari guztiei norbaitek sortzen dizkie biografiak,
zirriborroak, ez dute informazio gehiagik, gainera beraien futbol ibilbideari buruzkoa, pentsatzen dut ikasiko zutela zerbait, edo nonbait lanean egingo dutela, edo agian beste zerbait garrantzitsua egiten dutela, futbola bakarrik aipatzen dute, eta labur, baina hor dute biografia. Eta horrek arrakala aldentzen dexen. Eta beste irakurketa bat baita ere da, hasi berriak gara, baina lehendik ere biografiek bazeuden, eta norbaitek lan egin du, emakumeak sortu aurretik behasainen, eta gure biografiak, emakumezko biografiak osatuagoak daude, luzeagoak dira, oso ondo da, 45 futbolari biografiak egotea, baina ez dute informazio gehiagin. Alde hortatik, pixka eta hortasunan norbait ibili da lanean eta lana ongi egiten. Emakumeon biografietan, segun eski gehiaginak emakumeak izango ziren. Asko durago dikateneko zirena ere badakit. Baina hor dago ere, ez dela bakarriko futbola, kalitatea ere badela. Irakurketa desberdinak egin dut. Eta guk, hasi ginen hori azaroaren bostean hasi ginen Wiki emakume proiektu honekin, Wiki emakumeak aurkezpena egin zanen jauregian, eta gauz, Euskal Wiki emakumeak topaketa erantzak jauregian. Orduan, pixka bat, esan dizuet, herri bakoitzak bere buru aurkeztu beharko zuela, orduan, hasiko beha, honintzek ere izango dut artea. Txanda egiten dizut. Itxarorekin hasiko geha, gero bere biografia osatzen lagunduko digu. Zarkeztu, zaitez.